Gaur kontzentrazio bat deitu dugu, azken finean 12 gazte auziperatu ditugulako gure herrian, Barakaldon, auziperatu horiek, bueno, pertsona horiek auziperatuta daude gaztetze ireki zenean lehenengo egunetan han zeundelako, eta ertzaina sartu zen eta horiek identifikatu zituzten. Ezin dugu ahaztu azkenean horrelako jarrerak dira gazteontzat oztopoak, benetan gure alternatibak eraiki alizateko, gure espazioetan eraiki alizateko, eta autogestioaren bidez gure proiektuak kalera atera alizateko, eta gure ekintza propioak ere dinamizatu alizateko. Orduan, 12 gazte hauek jasaten ari dira berriro ere, Barakaldon askotan jasan dugun jasarpen politiko hori, eta bueno, kontzentrazio hau bada alde batetik auziperatu horiei gure babesa emateko, eta beste alde batetik ere epaiketa politikoen epaiketa politikoei esateko.